80 pesos.
muy bien. Sí, mejor. ¿Y? Un poco de Nicolás. O sea, a las 12 hay que empezar a darles. Sí, eso dice. Entonces, a las 12 empezáis, pues comenzamos aunque el partido esté. Y ya se está. Versando. No, pero no luego ya no quiero desde la tele. No, tranquilo.
Itxara izakea. Itxara izakea. Egunon, pilotazaleok, hemen gaude Donostiako 3. Atano pilotalekuan. Goiener sariko emakumeen eskuz banakako finala ikusten gabiltza, infantien lehenengo mailako finala dau. Hemen gure aurrean finala jokatzen sakera doana Gaztiain, Laia Gaztiain Abantzu klubetik, eta bestalde Gorriz, Ainere Azpiazu Labke klubetik. Lehenengo seta Gorriaren alde hori da, bai, Azpiazuren alde, eta bigarren setan gabiltza. Hemen nire ondoan, Miriam Arriaga pilotaria, txapelketa jokatu du, semifinaletan erori zen, itxaso erasunen aurka, eta gaur aditu gisa izango dugu hemen, egunon, Miriam Arriaga. Egunon, pilotazaleak. Orain atsedena hartu dute, okerrez pandimanago, urdinak hartu du, ezta? Bai, markagailuan atzetik jarri da, sakea bere alde zuen, baino ez du jakin aprobetxatzen sakea, eta Ainerek erremate ugari egin ditu, eta atsedena hartzeko momentu egokia dela uste dut.
Bueno, ezin izan duzu ikusi partida osorik, orain hasi garenez retransmititzen hemendik, baina bueno, partida estua doa, ez? Nagusi da Ainere, baina bueno, horrek ez du esan nahi partida estua ez doanik. Ez, bueno, lehenengo seta nahiko orekatua izan da, bigarren hau ere, bueno, lauta bat Ainere aurretik, baina bueno, partidu estua espero da, laiak sakea bere eskutan du, eta bueno, set guztian sake guztia beak egin ditu, eta aprobetxatzen duen, eta beste set bat ikusteko aukera dakon. Laia sakera. Ezker bikaina, eutxi iritsi da, larri baina iritsi da, eta kantxa osoa libre izan du Ainerek, eta bikaina aprobetxatu. Bai, eskubita ezker ondo dabil, asko zabaltze du pelota, lauterdin banaka izanik pelota asko zabaltzea eta pelota muitzea garrantzia handia daka, eta hemen Ainere set hontan bai nagusi ikuste dugu. Eta bueno, ikusten da, etorkizuna torrela atzetikan, bai eskuin, bai ezker, biak entrenamentu asko eginda etorrela ikusten da, eta bueno, hori gero aipatuko dugu. Sake bikaina, ezkerrez eutxi, mozketa bikaina, Gastiain nagusi da, hasiera batetik, bikain zabaldu, eta estu da, baina kanpora jontzaio, oso ondo mugitu du Gastiainek pilo eta eskuin ezker, kantxako kuadro bakoitza ondo aprobetxatuz. Eta bueno, oraindik bada partida aurretik. Bai, hoi da inberduna ez, pixkate Ainere lekuzkago sentitzea ere bai, bueno, saketik aprobetxatu, eta bueno, Ainerei aukerako pelotaik ez utzi, bestela ikusi dugu Ainerek seitun bukatzeula tantoa, eta bueno, oantxe bezala, edozein lekutatik tantoa bukatzeu, eta bueno, gaitasun handia daka pelotan jolasteko. Bai, ikusi da, ezkerrez bikain moldatzen da. Bai, Ainere, eta zulua ikusi, eta ikusi bakarrik ez biatu eta tanto. Sakera Gastiain, ematen dio, baina ondo eutxi, tantoa landu nahian, eta atzeratu Ainerek. Zorte txarreko txapa agintzen zebien, baina bueno, lehen zabalera, orain txapa, ez dabil zorte izaten azkeneko tanto hauetan. Ez, pelotaka da ona zan, Ainere atzen mantentzeko pelotaka da ona zan, bila Ainerek lehen ikusi duen bezala leku guztietatik botatzeula, baina bueno, ondo jodu pelotaka da. Ondo utxi, zabaleratu du, eta airearen bila joan, baina ezin bukatu da partida, lehenengo esan bezala Gorriak Azpiazuk irabazi du, eta oraingo honetan ere bigarrena bere alde hori da. Bueno, nagusitasun osoz, bai saiatu dira, partida esan, bueno, lantzen saiatu dira biak, baina esan bezala lehen nagusitasun osoz irabazi du Azpiazuk. Bai, esan dugu ez, Azpiazu teknikoki oso pelotari ona da, zulua ez ikusi bakarrik ikusi bota eta asmatu iteu, eta bueno, ez baldin mago asmatzen ere pelota asko muitzeu, pelota asko eta iristea, eta bueno, nagusi izan da bisetetan. Laia saiatu da, partidu txukuna jolastu du lairu itse zait, baino gaur ere gehiago izan du. Eta bueno, orain laizter berotzen hasiko dira kadete mailako pilotariak, alde batetik Gorriz Arruti izango dugu, Ziotza klubetik, eta bestaldetik Rei, Alde Zaharra klubetik. Berotu bezain pronto hasiko gara
horrekin.
Bueno, hemen laizter hastear da bigarren partida, beroketa lanak amaitzen dabiltza, eta, bueno, Garbine Tijerok baiezko ematen duen momentuan hasiko gara. Lehen esan bezala, Gorriz, Intza Arruti, Ziotza klubetik, eta bestalde Urdinez, Aranei Errei izango dugu, Alde Zarra klubetik. Eta, bueno, lehen aipatzen hasi gara, Miriam Arriaga, bueno, ondo ezagutzen ditu pilotari hauek, asteartetan hemen bertan Donostiako 3. atano pilotalekuan, neskentzako teknifikazioak eskaintzen ditu Gipuzkoako Federazioak, Donostia pilota proiektaren barne dena, eta, bueno, azaldu iguzu pixkat nola diren teknifikazio horiek, zein pilotari etortzen diren, eta pixka bat proiektaren inguruan. Bai, bueno, asteartetan entrenatze dugu, bai infantil mailan eta bai kadete mailan, lau talde oso polit elkartzeia hemen, leheno ikusiteun. Aurreko partidun ikusitako bi pilotarik bertan aitzeia, bi neska haueke bai hemen ibiltzeia teknifikazio lanetan, eta Naro Agirre eta Bilok gabiltza aurten hemen entrenatzaile lanetan, eta esatizutena etorkizuna ikeragarri politia da pelotan, hauek aberre maila hartzen nahi dira, maila oso txukuna erakusten nahi dira azken aldin, eta aberre pelotari gehiago etortzeian atzutikan. Eta alaxe, aurreko partida 8 tantoetara biset izan dira, kasu honetan 22 izango dugu, eta sakea Urdin tokatu da, eta hastear da. Tantoa luzatzen hasi dela ikusten da, ondo beretu nahi dutela ematen dute, eskubiz ondo luzatu Aranek, eutxi ezkerrez Arrutik, eta lehenengoa tanto luzea, ez dute arriskatzeko gogorik, zabaldu Aranek, ondo bildu, Arrutik, eta atzera. Ezkerraz altura ia gorantzen, baina barruan. Indartxu, Rei, eta lanera etorri dira bi pilotari hauek. Lehenengo jokaldia eta lehenengotik tanto. Eta, lehenengo tanto enten ikusi dugu, alde batetik Rei, indartxu, ikusi da, atzean, nire irudipena da behintzat, atzean jokatzeko asmoa duela, eta Intzaren partetik, lehenengo aukera ikusi duenean, bota, eta ondo atera zaio. Bai, Intzangan ikusia apiskate pareta bilatzen saiatzen nahi dela, Aranen ezkerroi bilatzen saiatu ala, eta lortu indu ez, eta gero aukerako etorri zaio, eta Intzan pelotari bikaina da, dejadak eta botatzen. Eta sakea Gorri, bat eta huts. Sake bikaina, indartsua eta baztertu, eta tanto. Eta hasiera bikaina Intzaren aldetik. Eroso ikusten da kantxan, konfiantzakin dagoela dirudi, eta ea partida estua eskaintzen diguten. Sakera Intza Arruti, eta hau ere bikaina, hau laburragoa, baztertua, eta Arrei kostatu zaio eta ezin altxa. Bai, motz-motzean ate hau sake hoi, paretea ondo sartzea zijoan, eta Aranek ezin izan.
3-huts, maldan gora jartzen ari zaio Araneri partida. Eta badoa sakean berriro Intza Arruti. Hau luzeagoa, pareta gehiagorekin, eta alari ezin. Ez da ohikoa, Reiren partetik sake hauek horrela gutxi egitea. Ez, txapelketa guztintzear gaina ondo ibilia, goiko postutan ibilia eta partido asko irabazitu. Baina Intza ikusten nahi da, saketik asko aidala asmatzen, parete asko aidala sartzen eta Aranen konfiantza hori, igual pixkate jeisten nahi da hoen. Eta hontan bai ondo eskua sartu, baina oraingo honetan gora. Bai, altura emanez nola baite frontixen sartu nahiko zuen, baina altura gehitxo oraingo honetan eta beste tanto bat sake zintzantzako. Datorren tanto honetan pixka baluzatzeko aukera duen. Sake atzeratu, hau bai ondo itxi. Zuzenean dejada, baina txapara. Txapara juntzai. Argi eta argi ikusi du Garbiñek txapa, hemendik erantzun da. Eta arnaz pixkat, Aranerentzat. Ea sakea aprobetxatzeko gai den. Eta... Bai, Intzak tartea handia hartu du, eta baina Aranek tanto horri aberretekin ateatzeion eta ber laguntzeion eta partidua pixkat estutzen. Atzeratu sakea, baina ezin izan du baztertu eta erantzuna bikaina. Arrutirena. Atzeratu Aranek. Atzeratu Intzak. Aztertua pilotaka da hau. Ezkerrez eutxi eta ordu. Dejada botadu. Baina bikaina eutxiz. Ordu aukera Intzak. Zabaleratu, baina bikaina atzeratu Reik. Ezkerrez baztertu. Tanto luzeagoa. Zabalean dejada. Eta errez iritsi da Intza. Bertan beste dejada bat botatzera joan da, baina hau ere txapa bera joan zaio. Bai, tanto nahiko gorra junda. Aixa iritsia, baina beste jokaldi bat inaizun, nik uste ja nekatzen hasita zeola eta azkar bukatu nahizun tantua eta bera juntzaio. Bada, sakean, Arane Rei. Atzeratu, baina hor ez du lortu baztertzea, ondo itxintzak. Baita Intzan estrategia garbi ikustea ez, nik uste aurreneko pelotazoke dena paretea sartu nahi ditula eta gero Araneko aukera uzei honen bukatu azkarrez, baina egia esan oso ondo da paretea sartzen eta nik uste bikaina. Zoragarria gatsa. Bikaina izan da, esatu zutena. Paretea sartzen nahi da eta Araneko aukerako guzteizkio eta aukera horiek aprobetxatzen jakin din berda eta Intza oso ondo da aprobetxatzen. Eta esan bezala ideia garbi. Ezkerrez nola zabaleratu den eskuineko marra hori topatu nahian eta tanto zoragarria. Berreskuratu sakea eta badoa, Intza berriro sakea. Eta txapara. Intzak ez du asmatu, nik uste zabaleago nahizula bota, Arane muitu eta Aranek beste huts bat eta atxeden hauain. Bostantoko alde hartu du Intzako hain eta Aranei atxedenen zoze laguntzaien. Bai, hor ikusi dugu ez, Arane hasiera baten hasi da pelota atzeatzen asko, aurrean ikusten da ez duela ia pelotakadik izan nahi, baina
azkeneko honetan, lehenengo aukera topatuz, etorri zaionean, bota du mozketa, ez zaio ondo atera, baina izan liteke estrategia akaso aldatzen hasi dela. Bai, intza oso eroso ikustea ez, kantxan bai atzea jotzen eta bai tanto aukatzen oso ondo dabil, bila azkeneko hontan ez dula asko asmatu, baina Aranek akats desentea idaiten eta horrek intzai lagundu iteio. Eta intza prest, Aran ere kantxaratzen doa. Eta, ea aholkularitza jaso ondoren aldaketara ikusten dugu bien partetik. Intzak ez daka aldaketa asko inbeharrik ez, asko aida jokatzen eta aldaketa nik uste Aranen partetik etorri beharko lukela. Ondo etxi, sakea zaila zen, baina esan bezala zuloak topatuz, eta horren gontan ere zaio atera, baina sake bikaina izan da, errestoa eutxi du, zuloa bazen, baina txapabera joan zaio hau ere. Bai, hor ez dakite pelotana gaizki jundano, pelota gaizki etorri zaion, azkeneko momentun postura aldatu berri izan du, eta nik uste horreatik juntzaiola bera, ez, traketx jodu, baina ikusia horre bai zerta jundan. Sakea atzeratu, pareta askorekin, ongi eutxi. Atzeratu Aranek. Eta atzetik dejada intzak, iritsi da, eta dejada eta tanto. Ez dakit horta junden, horrei kontratakean bai edo ez, zorte izan den, baina bakigu ez dela iritsi eta tanto. Nik uste bilake utxak indituela ez, horrintzak gaizki jodu, txapa gainen atea zeio, Aranek nik uste altxa bakarrekin nahizula eta utxakin izan duela tanto. Baina, berdin kontatzeue eta hemen da, Arane markagailua gertuatzen nahi da. 7-4, 3 tantoko diferentzia. Eta bado, sakean aprobetxatzen duen, ezkerreratu. Atzeratu intzak, ondo baztertu eta reiak oitxi, ezker gantxoa, errez iritsi da, zabalean moztu. Atzeratu ezkerrez reik. Eta, atera dira pixkatu aurreko jokotik. Eta atzean dira berriro. Eta ordejada botatzera joan da, txokoko zulora, baina ez dakit oso ondo ez da jarri piotara eta hau ere txapa bera. Bai, Arane aukerakotan nik uste asko aidala faiatzen, ez? Horre aukera politazekan tanto aukatzeko, baina beste hontan bai utxin du eta olako parik finaletan askotan garesti ateatzea. Eta 8-4 tartea onditu zaio Araneri. Eta Intza, ez da asko arriskatzen nahi, egia da aukerakotan bai aidala botatzen, baino Aranen utxak nik uste asko aizaiela laguntzen, ez? Eta esate zutena finaletan olako momentuk aprobetxatzea oso garrantzitsua da. Sakeatea du intzak. Ondo sartu eskuan reik, baina gogora joan zaio hau ere. Ondo egisartu eta ikusten da, ez? Hor aurreko joku esan bezala, aurreko joku horrekin ez du ezak jakin nahi, intzari ez dio pelota aurrean utzi nahi. Hoi da lata altura ematen saiatzen da, baina bada bigarrena gora joan zaiona eta ezinean. Bai, intza atzen mantendu nahiko, ikusi bukatzen nahi dela aukera dakanean eta arriskatziak horiek hartzeu. Intza agintean, ondo atzeratu du reik.
Atzeratu Arrutik. Eta indarrez eman diarreik. Eutxintzak. Eta mozketa erdi-erdira. Ondo atzeratu du. Aranek ezkerrez eutxi eta berriro atzera. Ez du ondo sartu ezkerreko paretan. Aprobetxatu bintzak. Eutxi du eta hor du. Mozketa bikaina ezkerreko paretera. Bikaina eutxi. Eta azkenekotako tantorik luzena. Eta esan bezen pronto, deja da botatzera joan da hor zabalean, eta hau ere huts hasieran oso fin hasi da Arruti, baina azkeneko tanto hauetan, ia da hasierako estrategia berdinekin da jarraitzen duela, aukera ozuloa ikusten duenetan botatzea, baina akaso hor gehiegi markatzera edo joaten ari dela irudipena dakat eta azkenekoetan huts asko. Bai, bueno, aukera dakanetan aprobetxatzen nahi da, baina fisikoki pixka tantoa luzatzean ean bota iteu asko arriskatzeu eta bueno, nekean lanak izaten nahi diala nik uste huts hauek. Ezketa, Reik, bikaina eutxi, ezkerreratu gainera, baina eutxi. Ezker zeharra, bikaina, zabaleratu eta tanto zoragarri hau ere. Hau bai, hau urten zaio, ikusten da, egintza Arrutik badituela ezker hortan kualitatea hondik. Zabaleko marra hori topatzen artista da, eta naiz eta bueno, huts batzuk euki ikusten da beldurri gabe jarraitzen duela, jokaldia edo zulo ikusten du momentun botaz, eta hori da, izan behar dan aktitudea ez? Bai, hori da, aukera dakanetan asmatzen nahi da, eta hortan segi beharra daka ez. Bueno, horre, lehen esan dutena, nekatuta da honetan hor asko da arriskatzen eta hori aizaizkio gaizki ateatzen, baina aukera dakanetan oso nahi aprobetxatzen eta partidu oso nahi dela iruditzen. Atera du sakea, indartxu, baina erdi-erdira, eta ondo itxurreik. Atzeratu hau ere. Larri zen, baina barruan. Baztertu gainera, eta eutxi, larri baino eutxi, deja da txokoan. Eta zabaleratu berriro, eta tanto hau ere. Bai, bueno, Aranek horre aukera oso zona eukiu intzaiatzea hemen bota jonen hor aurreko zulo hortan bukatzea zekan, pelota gaina etorri zaio eta bueno, intzai aukerako utzio eta intza gaur ez da ibarkatzen. Bai, ikusi da nola errestoa larri iritsi da, botean albezela jarri eta hor punpairez hortu du dejada gehieta, baina intza prest zegoen ikusi dio txokora bota bertzuela eta bikain topatu duzuloa. Bai, nik uste Arane gaur opari asko aidala egiten bai, aukerako pelota asko itzaizkio uzten nintzai eta intzak harrapatu ala bukatzen nahi da ez. Eta bueno, aber Aranei beste behin aholku honak emateizkien eta bueno, leheno bezala markagailun pixkat gertuatzeko aukera dakan. Eta atxirena bukatu zaie. 11:05, tartea handitzen doa eta malda handiagoa Arane gairentzat. Ea atxiden honekin eta bere aitaren aholkuekin buelta emateko gai den. Eta intza sakean berriro. Atzeratu, baztertu, eta
tanto sakean mina handia egiten intza. Bere puntu fuertetako bat dela esango nuke, indarra ematez gain. Paretera sartzen. Exacto. Ezker horma oso ondo topatzen du, eta garrantzitsua batez modalitate, euskal pilota modalitate askotan, baina batez ere lauterdian oso garrantzitsua da sake hona izatea, bai? Bai, sakeak inasko asmatzen eta horrek jo bigarren pelotazone bai aukera sortzeizkio eta horregatik batez ere bai dijoa markadoren aurretik. Sake hau ez da hain ona izan, erdiko sake izan du, egia da abiadura ematen nahi dela sakeai eta Aranei berakuntzaio. Bai, eta esan bezala, Arane, huts asko egiten, egia da, ikusi izan detenetan da oso pilotari segurua iruditu zait. Egia da, intzaren meritu badiela, abiadura ematen nahi dalako sakeai, baina ez da hain ohikoa beste huts egitea errestotan. Bai, Arane konfiantzakin ibiltzea normalian, lauterdiko jokuntan oso ondo ibiltzea eta rarua da gaur hola ibiltzea. Ezkerrez eutxi gintzak, larri baino barroa zen, atzeratu Aranek, eutxi gintzak, eta Arane garbi du atzean dagoela zuela, eta hortxe lortu du kostata, baina atzean hasiera batetik esan dugu asko dela pelota atzeatzen, ahulgunea hor daula ikusten du, eta lehenengo aldiz, baina atzen sartu du tanto bat, ikusten da baita ere bi haueken nekatzen nahi dela eta nekea azaltzen da bezala nik uste partidua alda daitekela. Bai, hoi da ez, igual, gero leheno ikusiu adejadakin eta ez dela asmatzen eta igual konfiantza gehiago hartzeko atzea da jotzen eta hoi igual estrategia aldatuko zu nuain, ikusiko dugu urrengo tantotan nola juten den. Eta nekea ez dakit, baina Arane erreik sakea luze, indarrak baditu oraindik. Bigarren sakearekin doa, ea honekin asmatzen duen. Bikaina, bizkor, ezkerera, ondo utxintzak. Atzeratu berriro. Eta larri, baina eutxi. Zer egingo du bain. Txokora, baina etzai oso ondo iten, mozketa intzak eta tanto. Salduta geratu da. Pilota, batzun espero, barrurako bote ingo zuen ikan, lehen bezala punpaire txokoa botatzea junta, intza prest zeuen, eta mozketa bikaina txapakain gainen, eta ezkerreko txuloa. Bizka komentatzen nahi gana ez, Arane ez da asmatzen eta opari askoa daiten asmatzen nahi ez da hortan. Eta intza oso adi da hola irutsi zait, bere jokutik atea gabe, eta bakin undun zulua eta oso ondo da aprobetxatzen Arane ematen nahi zaizkion aukerak. Atzeratu intzak. Oso ondo da, baina presak, azkenen lauterdin dabiltza, bi pelotari, zuloak ikusten ditu, eta baliatu nahi ditu, baina hau ere bera joan zaio, eta malau eta zazpi, tartea handia da, baina, ea sake honekin tanto hau ere lortzen duen. Atzeratu, eta ezkerra hartu gainera, intzak errez eutxi, atzeratu berriro eta ezkerra topatuz, zabaldu intzak, berriro ezkerra topatuz, hau ere eutxi, beste bat atzera, orain
intza agintzen, ondo utzi Reik. Beste batatzean, tantoa luzatzen, hor botako du jokaldia, atzeratu berri Aranek. Aranek aurrekalde hortan emateu ez dula ezer asko jakin nahi. Airearen bila joan da, goleaz, huts. Aranek emateu partidua luzatu nahi dula, fisikoki igual ondo egongoa beha guaindikan eta intzan ekatu nahi izango. Atzea idea jotzen eta horren ez da bukatzen eta emateunez horren bila jungoa. Bai, irudipena dakat, esan dakoa lehen, Aranek eutxi nahi du, ez du faiatu nahi, zuk esan dizuna ez du aurren ezer jakin nahi. Eta badaki gintza lehenago edo berandu jokaldia botako dula eta huts egin dezakela, orduan hortikan hori aprobetxatu nahi du. Sakea oso atzera eta hori luze. Etzen txarra, baina bigarren sakea duran. Hamalau eta 8 eta bigarren sakea. Bikain baztertu. Eta intzak ezkerrez ezin eta 9 eta 14 emate zuen tartea handia zela, baino hortxe jarraitzen du Aranek, lan eta lan, ideia garbi ditu eta esan bezala lauterdian sakea duenak takadak egiteko aukera handia du, fisikoki intza nekatuta ikusten dut eta ea sake honekin ere gerturatzea posible duen, atzeratu, paleta askorekin, intzak eutxi ala nola, atzeratu berriro Aranek, eta eutxi. Berriro atzera, Arruti ezkerreko horma topatu nahian, indartxu da Rei, baztertu berriro intzak, eta ezkerrez atzeratu berriro Reik. Txokora botatzea junda, baina ez zaio ondo atera, intzak ezkerrez zabaldu, eutxi du Reik eta ezkerrez dejada bikaina zulo handia zen, eta hortxe aprobetxatu du intzak, eta beste ezker bat, dena esango nuke eskubiko marratik 20 zentimetroan ematen du ondo neurtuta dula, ikusten da, notatzen da nik uste hemen entrenatzen dutela eta frontoiko zulo eta marra guztik ondo kontrolpen dituzela bi hauek. Aranek ala ere segiten du, pelotakada oso ona izan da, intzana, ezkertzea oso ona. Aranek iritsi inda eta behartu indu beste bat jotzea eta lauterdin oso garrantzitsua da beste bat, aurkariai beste bat jotzea behartzea. Sake ona, intzak, eta Reik eutxi, txokora zuzenean dejada, baina iritsi da Rei. Berriro zabaltzen saiatu da, ez du lehen bezain ondo zabaldu. Ezkerrez atzeratu, ondo Rei. Baztertu gainera, intzak eutxi. Atzeratu berriro indartxu, larri zen baina barruan. Dejada saiatu da txokoan, altuegi eta berriro. Eta beste bat, bai. Artista da, ezkertzar horiek markatzen eta ez zukera espaldi manaula, bosgarrena badu, tantoa eta gainera etzan postura errexena jokalde egiteko, baina makurtu eta gorputzakin lagunduz bikaina beste tanto bat, eta 16 eta 9, berriro 7 tantoko aldea, eta argi ikusten hasi da Arane, baino berriro ere intza sendo da, eta berriro da sakean. Bai, intza aukera txiki danak aprobetxatzen nahi da, eta zabalen handia daiten, ez? Zuk esan da bezala ez egit
lau bost zenbat ditune Zabaleko hortan indakok, baten bat gaizkiatea zaio, baino haure bai postura txar baten jodu eta atea intzaio, eta egia esan mina idaiten eta markagailun aurrea idaiten eta 22tik erozita gertu dago, eta horrek azkenen konfiantza emango jore bai, berriz botatzeko eta gaur egun ona du eta ateatzen nahi zaizkio. Eta gintza Arrutia da kantxan, atsedenaldi guztietan ikusten da atsedenaldia luze egiten zaiola, jokatzeko gogokin da, eta ez dio atseden hartzeko denborarik eman nahi Araneri, ikusten du olatuan gainean doala, eta partida ez zaio interesatzen gehiegi luzatzen. Bai, eta uste 3 atsedenaldi izan ditula eta 3 Aranek eskatuak izan diala. Gintzako indikane, hor dazka bere atsedenaldik, Arane ondo jogatzen haste balduma bere erratxa gelditzeko ere bai. Sake bikaina, bazterrera eta ezkerrez ere huts, zulo handia hor, ezkerrean, zulo handia edo meritu bikaina. Egia paret askorekin atera zeiola Sakei, baina nahikoa izan da beste tantoa lortzeko, eta 17, 22tik 5 tantora, gero eta gertuago ikusten du. Eta tanto garrantzitsua, atsedenalditik bueltan gintzak Sake ezindako beste bat, eta 17garren hau Sakez lortzea garrantzitsua izan da. Sakean berriro Arruti, oso motx, ezkerreko pareta askorekin, urron geratu zaio eta tanto. Bai, paretakin ikustete mina izaio laiten, ez? Asko aida eroitzen bai pelota, Arane ezin jarri da bilela emateu paretetik ateatzean ean. Intzak ez dut uste oso eroso jounik Sakeoi, baina pareta jodu eta erori intzaio Aranei. Eta Sakea, orain luze, orain motz, aldatzen da bil, eta nik uste hori ere ez dela erosona Aranerentzat, eta orain honetan no atatzen den, atzeratu, Aranek ondo utzi, larri zen baina barruan, ezkerrez eutxi Arrutik, atzeratu berriro Reik, larri da baina eutxi Arrutik, eskubiz zabaltzen saiatu da baina erdira joan zaio pilota, atzeratu berriro eta lanean da, ezkerrez eutxi Intzak, eta txokoan dejada botatzera joan da, baina gaur ez du eguna, gaur txokoan dejada horiek ez daude Araneren alde, saiatzen dabil, baina ezin beste opari bat. Opari handi bat, markagailua nola daun ikusita eta Intza 22tik oso gertu daula jakinda. Atzeratu, erdi-erdira Arrutik, mozketa ezkerra topatuz, ondo utzi Reik, zer egingo du ezkerrez, atzeratu, indartsu Rei, txokora, Arrutik, atzeratu berriro Reik, txokora, Arrutik ondo aztertu eta ze ondo topatzen dituen. Esaten ari gara denbora guzti, baina zein garrantzitsua den pelotari norabide egokia ematea, eta ikusten da hau adibide garbia deu, Rei indartsua dela, altua da, baina teknikak garrantzia handia duela, eta gaur Aranei teknikoki gauzak etzaizkio ari nahi bezala irteten, Intza konfiantza osokin ikusten da, eta bada berriro, 29, Sakean Intza Arruti, baztertu, indartsu, ondo utzi Reik,
atzeratu altura askorekin, baina defentsan ondo intza. Berriro txokoan Zuloa topatzera joan da, baina esan deuna nik uste 21-9 markagailuak ere Ez dio laguntzen. pixatu iteio eta gero eta urrutiko ikusten du eta nik uste animikoki ere jetxi dela Arane. Bai, Zuloa bazeon. Zuloa garbi bazeola, baino ono, intza atzen zekan, presionatzen nahi zitzaion eta ono, perfecto gota bertzen eta perfecto gota nahi izan hortan ono, bera juntzaio. Eta ono, esaten nahi gana Aranek ez du gaur bere eguna eta ono, opari asko ari daiten eta hau beste bat. Eta 21-9 intza Urruti xakera, azken tanta izan liteke. Bikaina indartxu ezkerreko Zulora, eutxi ezkerrez, baina hau ere gora joan zaio eta 22-9 intza Urruti Gipuzkoako Lauterbiko txapeldun. Merezimendu oso irabazitako partida, nekatuta zela esan deu, baino 22 arte hasieran bezala ideia garbiekin atera dela ikusi da. Eta, Arane ikusten dut triste, baina intza Urruti merezimendu osoz txapela eskuratu du. Bai, eta hasierako estrategia mantendu du partidu guztin zeharrez, ikusi dugu zerta etorrian. Tantuak bukatu inditu, asko asmatu du, saketik asko asmatu du, nik uste gaurrintzak izugarri jokatu dula eta merezimendu oso irabazi du gaur.
Intzarruti, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, ikusi dugu saketik asko asmatu zula, tantoa bukatzen bai oso ondo haitu zela, eta ze sentsazio dakazu? Bueno, egia esan partidun guztua sentitu naiz, sakene bai, komodo sentitu naizela, eta bai, guztua indako partidoekin. Bueno, guk asko zenbatu izkizeu ezkertzear ezin dituzunak bai, eta gure ustez partidu oso nahi indezu, eraso onda defentsan ondo dituzea, eta zemuz bukatuzu eskuz eta fisikoki. Ondo, eskuz ondo, egia esan temporada da bekita ondo nijoala, eta bai, ezkerrakin komodo ibili naiz, eunaren esatealeik ez zetela euki antxarra, eta guztua indako partidoekin. Gipuzkoako Lauterriko txapelduna zea, baldu honek eskaintza berezirik. Egia esan da nahi familia eta hola, baina atxona oindala gutxi juntzai da, behai. Sondo, hor gehatzea, intza arrutin eskaintza, eskerrik asko intza eta zorionak. Bai, eskerrik asko. Bueno, eta azken finala izango dugu, Goiener sariko azken finala nagusi mailan, Gorriz Itxaso Erason Beaztana klubetik izango dugu. Eta bestalde Madalen Itxagarai Aloña Mendi klubetik, Oñatiarra. Eta partida finala hastear da,
Garbine Tijero epaile, eta badoaz. Eta, bueno, txapa botatzear da Garbine. Urdin, sakea Madalenek izango du. Eta, bueno, Miriam, zu txapelketa jokatu duzu. Aurreko asteburuan Txaso Erasunen aurka izan zeuden, Bilabonako Behatzana frontoian. Irabazten joan zinen, tartetxoakin. Baina azkenean 22-20 Txaso Erasunek irabaztea lortu zuen, eta konta iguzu pixkat semifinala horren inguruan. Bai, bueno, Harri Gorran kontra tokatu zitzaidan jokatzea, Erasunek ez du partidu ikan galdutzat ematen inoiz, kasu hortani 15 eta 2 irabazten junitzen eta bueno, enun jakine partidua bukatzen, egia da eskuk azken aldin etzaizkitela laguntzen eta bueno, Erasunen merituz eta nire eskun egoerakin ezin izan duen partidua bukatzeko gaitasunik, enun gaitasunik euki eta bueno, beak irabazizian 22 eta 20. Eta bueno, badoa Madalen Etxagarai sakean, sake bizia du, neska azkarra da eta badoa bizi, baina paret askorekin Itxasok errex erantzun, Mozketa Madalenek erdira eta baztertu Itxasok, ezkerrez pilota ondo sartu du eskuan, baina altura gehiegi eman dio eta bueno, tanto bizia ikusi dugu. Presa kaso nukea kaso bien partetik eta bueno, utxa Txaso Erasun sakean eta bat utx. Ikusia bilake hasieratik bizi nahi duela jokatu, aukera garbilik utzi gabe eta bueno, aber intentsitate hortan segitzeuen partidu bukaeraino. Bado Itxaso sakean, ezkerratu, baina eskubiz Madalenek bikaino utzi. Atzeratu Itxasok. Mozketa ezkerrera, ezkerrez Madalenek eutsi. Atzeratu berriro. Atzeratu ondo Madalenek, baina luzeegi oso ondo sartu du ezkerreko pareta hortan Itxasori airea kentzeko intentzioz. Baina esan bezala neska bixia da, nervio askokoa, biak dira indartsuak, baina hau luzeegi joan zaio. Bai, oso aurretik hartu du pelota, eman indio, Madalenek beti emateio bizi eta bueno, kasu honetan pasa egin du. Partidu honetan bai sakea garrantzia handia izango, hemen aipatzeko da ere bai Madalen aurrelaia dela eta Erasun atzelaria eta Madalen ohitu daola sakek ateatzen ez, baina bueno, Erasune lauterriko txapelketa oso on bat daiten eta bueno, partidu txukun bat ikusten den. Sakean Itxaso indartsu, baina lehen bezala paret askorekin eta Madalenek berriro gora. Bueno, Itxaso ondo zentratuta, indartsu, badakio Itxasok ez duela ia pelotak adek faiatzen. Eta bueno, etzan faiatzeko pelota hau, egia da jundala aurreko kuadroitatik atzea Itxaso ez, pixkan mutuarazteko, eta gorei joan zaio. Bai, Erasun aurrealdea junda eta bueno, Madalene pelota ikendu nahi zion. Bizi emateio, frontis erdin jota ere mina handia egiteu, baina hemen altura bilatzen saiatu eta gehitxo juntzaio.
indartsu, baina eskubiz, eta hau ere ezin, ez dakit lehen esan dut presaka dabiltzanan irudipena nula, eta Madalenen partetik bai ikusten dut, azkenean hor eskuan sartu eta pelota hori beti gora altxa beharrean ez du eskuan sartu, eta urduritasun eta tentsioin meritu da sake hori faiatzea. Bai, eta partidu hasieran faiatzea ez da komenigarria izaten, ez? Erasun lau eta huts aurretik konfiantza hartzia da hasieran helburua, eta Madalen saketikan restuan asko da faiatzen, eta konfiantza pixka hartzen. Hoi bai, ondo erantzun du, atzeratu Itxasoak, jarri zen baina barruan. Atzeratu berriro. Tantoa luze doa. Eta presaka. Esan dugu, Madalen azkenen aurrelaria da, aurreko jokua interesatzen zaio, baina oraingo honetan jokaldia, zuloa ikusi du, saiatu da pixkat erasun muitu arazten, hori da inberdun azkenen, baina hori ere etzaio batea, eta hasiera nahiko zaila Madalenentzat, Itxaso zentratuta, bere lanen, eta momentuz eroso dabil. Bada sakean berriro. Zuloa bazen, baina ez du aprobetxatu. Hau bai, baztertu ondo, ez zalare eskubi sartu da Madalen. Atzeratu berriro indartsu, ezkerra topatuz, baina eutsi du Madalenek. Atzera berriro, hori ere eutsi. Itxaso erasoan, hasieratik zabaldu du hor oso ondo pilota Madalen. Eskuineko kuadroetara zabalduz eta bai, etxe dena. Ondo eskatua, esango nuke, 6 huts, 6 tanto oso denbora gutxin lortu ditu Itxasok, ia nekatu gabe eta lan askoekin gabe ia esan, eta lauterdiko baten alako hasiera batek, faktura paseleik joke, Madaleni. Bai, eta partidun asko aurreatu erasun, azkenian Madalenen akatsakin etorri da, ez? Eta nik uste ondo eskatu latxeena, bizkate lasaitzeko, eta berriz partidun ondo sartzeko, nik uste ez dela partidun behar den bezala sartu Madalen, prezipitatuta atea dela, eta horrek ekarrizkiola akatsak. Ikusten ditugu Itxaso erasun eta Jon erasun nahi arrebak. Eta, Madalenek ere semifinala jokatu zuen. Ukerrez banago Maili Barrokalen aurka, Bergararra, ados pilota klubekoa. Eta 22 eta 16 atera zen garaia. Nik uste nahiko lan izan zituela, baina lortu zuen garaipena. Bai, bilake nik uste txapelketa una jokatuta datoztila ere bai, ez? Eta finala beti da finala beti izateuten zilua, eta batzui bestei baino gehiago eragitei, eta nik uste kasu honetan Madalenia izaiola eragiten. Itxaso, sakean berriro. Atzeratu, hau bai ondo ezkerreratu, baina txegaraik eutxi. Paret askorekin, eta hau ere gora. Kostatzen ari zaio, partion sartzaia da tanto luzek ondiala, baina luzatzen da bezalaxe, tanto guztik esango nuke. Madalenen hutsak izan dira, eta hasiera honetan behintzat ez da bere eguna izaten nahi. Oraindik badut artea, ea buelta ikusteko aukera dakan, eta partida pixka bat estutzen den. Eta 7 huts,
Itxaso Erasun berriro ere sakean. Indartsu, baina erdira, Etxagaraik eutxi. Atzeratu, berriro Erasunek. Indartsu, atzera joan behar, eta luze. Bai. Luze egi, bueno. Bueno, Erasunen hutsak ekarri du Madalenen lehenengo tantoa, sakea aprobetxatzen duen eta bueno, beak ere takada txiki bat iteun markagailun gerturatzeko. Bai, larri zen, airez sartzeko intentzio ikusi zaio hasiera baten, baina bueno, utzi du bote iken eta bueno, bere alde erori da. Pilota aldatu du, ea ze pilota atera duen, eta sakea Madalenek aprobetxatzen duen. Indartsu, baina ezkerparet askorekin. Luzegi. Eta luzegi. Luzegi. Larri zen, Larri zen. Baina zalantza dut, ez dakit, horretik hobetu ikusten da, baina menatzetik. Bai, guatza xamarren gaude eta hemendik ez dugu ondo ikusten. Pantalla bat badakau, baina... Eta hau aldiz labur, baina barruan. Ezkerrez, txokora, dejada eta bikaina. Bueno. Hau atera zaio, 7-2. Eta ideia garbi, sakea laburru izan da, Itxaso larri eutxi eta lehenengo aukeran jokaldia eta tanto. Bai, hoi da Madalen estrategia ez, saketik bizi emateio, luzera aprobetxatzea daka, motzen ebai bizi eman ez ere aukera sortzeie bere buruai, eta hor, zerriteko aukera zekan eta oso ondo aprobetxatu du. Sakea, ezkerparet askoz, eutxi Erasunek. Ezkerra zabaltzen saiatu da, baina erdira, Erasunek bikaina zeratu zabalera, eta Madalenek ezin hori da Itxason, bere puntu fuertenetako bat, zabaleko atzeko alde hoi askotan topatzen du, ez da bat erresa azkenen indar asko ikusi berdezu hor zabaleko atzeko kantxan zati hori topatzeko eta lauterdin Itxason berezitasunetako bat esango nuke zabaleko zulo hori topatzea dela eta oraingo hontan topatu du, zulo ikusi du, garbi bota eta tanto. Eta bada berriro, 8-2 Itxaso Erasun, sakean. Bizkor, baina erdira Madalenek eutxi, larri baina eutxi, atzeratu berriro, airez Madalen zabaltzen saiatu da, moztu Itxasok, defentsan Etxagarai, eta hau ere ezin, azkar doala iruditzen zait partidua, 9-2, maldan gora, Madalen Etxagaraik partida, eta Itxaso, egia esan errez ikusten dut, nekatu gabe, tanto Bizkortuan Itxaso ere fisikoik oso ondo dau, eta konfiantzakin. Bai, Madalen erabat defentsan dabil, Erasun, ez zait iruditzen nola izugarrizko gauza zailako egiten nahi danikan, bere jokua mantentzen nahi da, bizi ematen nahi da, arriskatu gabe, eta Madalenek ezin du ondo jarri, urduri daun edo partidua daun bezala tensionatzen nahi dan, eta ezinen ikustea. Sakean nahiko labur, baina barruan, eta hau ere huts. Ezin pelota jarri, esan bezala tentsiok eta gorputza lotuta dula ikusten da. Horietan arazoik ez du izaten normalen pelotaioik eusteko, esan bezala
pelotari oso bizia da, nerviosa da, eta nik uste txispa eta nervioik kontrolpen ez ditun momentun, bueno, lan zaiak etortzi zaizkiola, baina, bueno, 10-2 oraindikan partidu asko gehatzen da, eta berriro erasun sakean. Indartsu ezkerreko hormara eta bikaina ezkerreratu eta zaila zen, ustea. Eta berriro atxedena, Madalen Etxagaraik. Bueno, erasun emerituan ikustete, sake oso nahi du. Madalen trebea da, sake horiek ematen, baina egia da pareten asko sartuela eta pareten gero ero egin dela ez, eta ez duela momentu egokiek aurkitu pelota jotzeko. Eta erasune konfiantzaz beteta ikuste deu, eta Madalen berriz kontrako aldetik. Eta buru makur, Etxagarai, bere burua lasaitu nahian, ikuste ondo torroko zaiola atxeen hau, pixkat, revoluzio geste ditun eta benetan bere jokua erakusteko gai den. Bai, bere joku egiteko aukera gabe ikustea ez, beak aurre hortan pelota bizi muitzeu eta gaur etzaio ez errateatzen, atzetik bai ezin eutxiz dabil eta erabat defentsan jokatzea oso zaila da, bai fisikoki eta bai mentalki ez, eta nik ustetu hain arlo mentaloi aizaiola asko eragiten Madaleni. Eta, atxeena bukatu zaie. 11-2, Itxaso sakean. Indartsu, ezkerreko pareta askorekin, eskubiz, gozo atzeratu Madalenek. Moztu, ezkerreko zulora Itxasok eutxi, moztu berriro, hau ere eutxi Itxasok, beste bat txokora, orain gontan dejada, eta tanto bikaina, azkarra, orain gontan bai, hau da Madalenen jokua, bizia, jokaldiak botatzeitu aukera ikusten duen oro, eta orain gontan bai, ezkerreko pareta hortan epikea topatuz eta tanto bikaina. Bai, Zabalene bazan zuloa, baina txokon bukatu nahi izan du momentu oro, eta hoi da Madalenen jokua ez, bizi ematea eta jokua pixkate aurre ematea ere bai. Eta Madalen sakean, badoa, indartsu, ezkerreko pareta pixkin bat ikutu du, baina ondo atera du erasunek, indartsu atzeratu berriro, baina luzegi. Oso nazen, ze bizi atzeko lauterrediko marretik topatuz, ala behar du, baino... Bai, eta erasun pasa egin du pilotak, bizi eman dio, frontis erdin eman dio, eta pilotaka oso ona zen. Oain gontan ikustete lauterdia ondo pasadula, lehenokoa dudako batzuk ikusitugu, baina pilotaka ona zen, baina pena izan duela lauterdia pasatzea. Hor ikusi da Etxagaraik gaitasun eta kualitate handik ditula, baina gaur gorputza eta burua ez da bere alde. Indartsu, erdi-erdira Itxaso sakea, Madalenek eutxi, atzeratu berriro eta boleaz. Iruditu zait Zabalera botatza jundala, baina komplikatu xamarra zen, pelota azkenen bizia, Itxasok jotzeion aldiro. Eta intentzioak ondo ez, ikusten da nahi dula nunbaitetik hasi ez, jokaldikin ez, Itxaso muitzeko intentzioz, baina nik uste bideik zaiena aukeratu dula bain gontan, eta ez dabil disfrutatzen final hau, Madalen.
Bai, lan zailetan sartu ala nik uste ez. Prezipitauta da jokatzen, nolabait tanto bukatu nahi, nolabait markagailuare txukundu nahi, eta bueno, boleaz sartua, etzaio eskun sartu, konfiantzaz ez dabil ondo, eta nik uste horrek eragin diola. Zabaleratu berriro Itxasorasunek, orain gontan ondo utzi du Madalenek, ezkerrez utzi, eta dejada bikaina Zabalean. Argi eta garbi du, Zulua ikusten du momentun, eta 3 ingurun baldin badu Madalen, dejada botatzen dabil. Ez dazka aukera asko hor irutika jotzeko pelota, baina dakan bakoitzero dejadan bat edo beste botatzen du, eta hortan bai artista da. Bai, Zulua bazeon, eta oso ondo aprobetxatu du Madalenek ez. Eta hori da hainberduna ez, pixkanaka konfiantza hartu, tantok bukatzen badakila demostratu gaurre bai, eta batez bere buruai konfiantza eman. Xake azpitik bizi, ezkerrez Itxasok eutxi, ezkerrez Madalenek zabaldu eta bikaina, ezker zeharra Itxaso txarra ikusi du, entzun duela, ez, txapa hutsa, baina hemendik garbi ikusi da barruan zala. Hor askotan gertatzen da, ez, lurren txapa danez eta txapatik gertu iten duen bote pelotak, bai, frontixene gertatzen, bai, txapa entzunik ezula hor kantxa barrutik, baina hori vibrazioan da kontua izangoa, baina argi eta garbi barruan ikusi da pelota hori, eta nik uste hortaz kexatzen zala Itxaso, entzun du, bai. Bai, garbi ikusi, ez du inungo momentun dudatu ez da ere, eta garbi izan duela nik uste. Xake bizia Madalen azpitik, beste dejada bat, eta ona atzeratu Zabalean, eta artista da Itxaso Erasun, jokaldi hortan nik esango nuke, neska pelotaren artean, jokaldia biteko gaitasuna duen pelotarik oso gutxi dela, eta oitako bat eta hontan gaitasuna handi ditu noitako bat esan bezala Itxaso Erasun da. Eta ze ondo nertuta dakan atzeko kantxan zati hori. Bai, gaina indarrez emateio, eta pasa iteu pelotaia, eta asko arriskatu gabe errex iteu tantoa. Xakea oso bizi eta azkar etorri zaio Madaleni, etzun espero akaso, ez? Baina azkar etortzea eta gaina etorri zaio, atzeko raia oso ondo topatu du Itxasok, eta bai, akaso ezkerrez jartzeko pelota zen. Eta 15 eta 5 tantoko diferentzia, ondi xamarra, eta badoa berriro. Bai, Erasunek pelotare bai aldatu du, eta igual lehenokoa jarria pixkat Madalen, eta horrek bai eragin izango zion. Eta hori ere, xake bikaina, ezkerreko txosta topatuz, eta ezinezkoa zen, hori altxatza. Bai, horiek, pixkate suerte zateatzea ez, bilatzea junda ez ateatzen, horiek suerte zateatzea, eta horiek ateatzea normalian markaoren alde zoazenen, eta Erasunei gaur hoixe pasazaio. Ez da osoikoa, alako esake bat ikusta. 16 eta 5, Erasun aurretik. Eman dio galanta eta luzegi. Bigarren sakea, Itxaso Erasun. Bai labur, berriro ere txostaren bila, baina ondo utzi Txegaraik. Eta Madalenek ikusten du atzean Itxaso gaur gehiago dela, orduan aurrea bota nahi du pelota hoi,
baina lehen esan bezala presaka, eta presak askotan ez dira onak, batzutan burua hotz mantendu behar da, eta naiz da atzeko joku hortan aurkaria zu baino gehiago izan, lanen jarraitu, askotan zaila da, baina dana kontran dezunen, oraindik eta zailagoa, eta defentsan zabiltzen, zuk esan dezuna lehen, asko zailagoa da hortik ateatzea eta jokaldik ondo ateatzea. Bai, eta hankak lauterdiko marran zituen, ez? Eta lauterritik dejada bat botatzea zaila da, eta asko zailago da, markagailu nolako zulua dakatzunen, eta kasu honetan perfecto bota nahi izan duen presio horrekin, ez? Eta, zuk esan dezun bezala, prezipitatuta dabil, ezinen dabil, nola baita tantoa bukatu nahi du, baino ezin du. Eta nik uste, guaindikan tantoa gehiago landu barra dula, landu ondo, eta gero aukera dazkanian ikusia oso ondo aprobetxatzen dakila, baina aukera bere burua sortu inbar diola. Itxaso prest. Madalene bai, botilero gabe ikusi dugu, batzutan kantxa kanpotikan norbait eukitziare garrantzitsua da, gero pelotari bakoitzak ikusiko zer ekite jo hobeto, baina erasun ikustea nahiak indaola, nahiak kanpotik aholkuk emateizkio, eta Madalen bakarrik dago, eta aholkun bat beste igual garrantzitsuk izango liake behantzako. Sakea ezkerrera zitala, eutxi Madalenek, moztu indartxu Itxasok, hori ere eutxi, eta ara, Zabalan joan da berriz, oain gontan atzea, hain beste atzeratu beharren ikustez Zabaleko aurreko kuadron topatzea jundala, eta txapa bera, harritzekoa da, Itxason kasu norik faiatze, baina pertsona da, Bai. eta oike faiatzeitu. Bai, konfiantzak indabil, eta azkenian beak ikustu gauza desberdinak egitea bazkala, ez? Atzelaia izan da normalian joku klase bat ikusteala pentsatze dugu, baina erasun tantoa bukatzen abila da. Guaine bai ikusi dugu dejada bota nahi izan dula, eta konfiantza guziakin bota du dejada, bera juntzaio, baina ondo aida botatzen. Larri eutxi du Etxagaraik, indartxo berriro atzera, airez hori ere eutxi, bezala, moztu Itxasok, ezkerrez bikain atzeratu Etxagaraik, indartxu Itxaso berriro atzera, eta berriro ezkerrera, eutxi Madalenek, aire biladoa, ezker gantxo, bikaina. Oso polita. Nola ze ondo aurreratu dan, momentu egokin eta gobeto ezintzanin. Bai, eta lehen osate genuna ez, hori da azkenean Madalenekin berdula ez, tantoa hasieran bukatu baino, tantoa pixkat landu, erasun pixkat lekutik atea, eta gero tantoa oso ondo bukatzen dakila badakigu, eta oain ikusia gantxo ze oso ondo bukatu du, eta 17-7, olako beste batzuk iteitun, eta markagailun pixkat gertuatzean eta partidun sartzen den. 10 tantoko aldea, takadatxo bat iteko aukera duen Madalenek. Indartxu, atzeratu Sakea, ezkerreratu, Itxasok eutxi, baina kanpoan gutxigatik. Eta, bi tantu jarraian, okerrez banago lehenengo aldea da, 2 tantoko jarrean iten dituna. Eta arnaz pixkat ematen dion honek, nik uste partida aurrera doalare lasaiago ikusten dut, eta aprobetxatzen duen. Baita, Sakea oso nahi izan du ere bai, Sakea luze paretea, erasunen ezkerra bilatuz, eta Sakea oso nahi izan dua, eta gero erasunek kanpo gota, baina ona izan baldin mazane beste aukera bat zekan tantoa bukatzeko, eta zer nahi itea eukiko zuen. Pareta askorekin, Itxasok bikain erantzun, eskubiz, altura askorekin, atzeratu, erdian, geratu zaio, Itxasok, eta
motz gehatu Erori zaio. zaionan, bai, erori zaionan sentsazioa dakat. Eta askotan dakau aurrelariok tendentzia, ez, pelota pixkatero itzanen, ez, burun tortze jo salduta gatuko naiz, eta bueno, amoztu ingot edo, ez, edo, erori zait eta bat dejada botako, eta Bai. nire alde lortzen da. Bai, Eta azpin horrekin harrapatu huts. dut eta altura igualen dejada botatzeko aukera ikusi ulan ikustet, erasune bai oso atzen zeon. Una baldin bazan ikustete tanto izateko aukera hondik zezkala eta beste tanto bat lortzeko aukera eukiu, baina suertiare ez du aldeko eta etzai ondo atea. Itxaso sakean, bikain erantzun Txegaraik. Jeistera joan da hor pilota Madalen, ondo atzeratu Itxasok, moztu eta larri zen, baina mozketa bikaina eta tanto arriskoak hartuz Madalen. Alde batetik ondo da bazkenen 19, markatu 18 behatzi baz. Zerbait imarraka eta pentsa, ia hankak boste zitula botau mozketa eta... Nahi hasiran txapa iruditu zei soinuare. Bai. Raro ate hau zari Garbina ibida gatu naizea, eskualtxako zunuez, Itxasok ez du inungo kexaik azaldu, orduan. Ona zen. Bikaina izan du bai. 18 eta 9, Madalen berriro sakean. Sakeak ikustete botea ez zion ondora egiten ozer, gaina izaizkio etortzen eta ez eta asmatzen ikusten Madalen. Ezker zeharra, baina hori ere bera. Bai, ohitura handia du, txapak gain hori topatzea. Eta hain gontan hortaxe junda, eta bera jontzaio zuloa bazen, baina Itxaso ikusi dio, irakurri dio, jo horretik zein bertzun. Eta 19 eta 9, 10 tantoko aldea berriro, eta Itxaso erason, eta Txegarai defentsa lanetan partida oson. Badoa, sakean, indartxu, ezkerreko pareta topatuz, baina eskubiz. Erantzun du Txegaraik, indartxu berriro erasun, zabalean, Madalen iritsi, dejada eta hori ere bai, aukera uste baldin maio erasunek ez du asmatu dejada hortan eta Madaleni aukera uste baldin mazaio demostratzen nahi da beak bukatu iteula eta seitun bukatzeula, ez? Eta posolako aukerak aprobetxatze baldin baitu markagailune pixkate gertuatzeko aukera ere izango eta erasun 19 eta 10 da irabazten, baino ez zaitu iruditzen lasaitzea dakanikan. Saike laburra, indartxu, eutxi Itxasok zabalean, dejada zabalean berriro iritsi da. Iritsi da, Erasun, baino ezin izan du eskoan ondo sartu eta iritsi bazen ere nik uste Madalenek hauko zulon izango zula pelotoi eta bikain ikusi duzuloa, lehen bezalaxe, zabalean torri zaion bezalaxe dejada utzi du hor eta oso tanto politia ere. Bai, altura ondixe amarrak inindu eta nik uste horretik iritsi ala ere bai erasun. Leno Madalene askoz gehiago arriskatu du eta guain gontan nik uste altura gehiokin mota dula eta bestela beste aukera bat izango zuen, esan ezun bezala beste aukera bat izango zuen bukatzeko eta tanto polita. Sake ona da, ezkerrez, alare eutxi Itxasok, zer egingo du, txokoan dejada, iritsi, erasun eta gainera gaizto etorri zaio Madalene aire bila joan da, ikusi du laburregi gehatu zaiola, atzea indu eta olako pelotak ez dia bat erresak. Erasuneko idu, ez?
justun baldin badare iritsitea eta behartu itoizu beste bat jotzea ez, lehen esan dugu Lauterdin oso importantia dela ba, aurkariai beste bat jotzeko behartzea, eta orain ikusi dugu, ba, nahiz eta pelota Madalenentzako ez hain txarra izan, ba faiatu indula eta hoxe, Erasunek beti bat gehiago jotzeu eta Madalenen utxakarriu. Sakean da Erasun, Paret askorekin eskuinez bikain erantzun Madalenek, moztu, ezkerra topatuz eta eutxi. Atzeratu berriro, ezkerrez erdira Madalenek, moztu berriro Itxasok eta ezkertzear bikaina ze ondo sartu duen eskua, bere momentun, korputzakin lagunduz, eta Bai, bikain markatore izan du, Ondo Hogei bilatu ditu marrak. 30 zortzi tantoko aldea. Bai, aldea handia da, hasieran aldea handia lortu du Erasunek eta bueno, nik uste toi dala pixkate gakoa izaten nahi da ez. Madalen guaino hobeto xo ikuste deu, baina ez du lortzen takada handi bat itea eta Erasun garaipenetik oso gertu dago. Paret askorekin sakea. Atzeratu Itxasok. Bizi, Etxegaraik, ezkerrez eutxi. Zer egingo du, dejada txokoan, Itxaso eutxi eta gainera zabaleratu. Eta zuloa ikusi du, etzekan besteik airez sartu beharra zekan. Itxason merituke badia, iritsi bakarrik ez, askotan egiten du, izan bezala indartxu zaboreratu indu, Madalen pixka salduta gehiatu ala esango nuke, eta Bai, Erasun bai. Besteik zuloa ondo topatzen saiatu, baina etzian larrenesak. Erasun asmatzen nahi zaio ere bai ez, Madalen txokon uzten nahi da noitan Erasun iritsitea, hor erdibiden dago baino beti iristea eta bueno, gero eman iteio ez, eta bueno, gero Madalenen akatsak hartze horrek. Eta 21 eta 12, Itxaso Erasunen azken sake ikusiko deu. Badoa, txalo artean. Sakea labur bizi eta Madalenek ezin eutxi bete-betean txapara. Eta horrexe bukatu da, Goien Ersariko maila nagusiko emakumezkoen finala, Itxaso Erasun Gipuzkoako txapeldun. Lan bikaina egin du, hasieratik bukaeraraino txapelketa hontan. Lan zailak tokatu zaizkio, semifinala gogorra izan zen, lehen aipatu duen bezalaxe. Finala, akaso xamurragoa intzaio, baina bueno, merezimendu ondoz txapela etxera. Eta lastima, Madalen Etxegarai badakigu asko jokatze duela, eta esan bezala lehen gaitasun handi ditu pelotako postura diferente asko kontrolatzetu, baina gaurko egunez nik uste hasiera batetik amaldan gora hasia tarte handi jakin, horrek ez dio lagundu, buru makur ikusi deu partida oson zehar, eta naiz eta saiatu ezin izan du garaipen eskuratu. Bai, hori da, nik uste Erasunek oso komoda jolastu dula, esan dizuten bezala asko arriskatu gabe. Bueno, Madalenen akatsakin zulo handia egin du, eta bueno, nik uste Erasunek txapelketa oso nahi dula, esango nuke gaina partidu danak irabazi ditula, eta bueno, txapelketa bikaina, eta bueno, finala nik uste oso nahi dula.
Itxaso erasun, zorionak. Eskerrik asko, Bueno, ikusi dugu hasieratik nien duzuna, zulu handia zabaldu hasieran eta horrek bukera Bai, egia esan genuen espero ez, horren partidu horren komodoa izango zanikan ez. Azkenean ni oso seguru jokatzea ju naiz, ez dut jugada bat behar egotan, banekin atzen mantendu behar nula. Eta bueno, bere hutsakin da nire presio horrekin nik uste pixka bera eroriala. Bai, bukaera hortan ikusi dugu Madalen, hasiala asmatzen, baino hasierako takada horrek zuri lagundu izu eta pixka desesperatuta ikusi dugu, oso eroso jolastu zula eta atzelaia izan da badu meritua ez. Bai, egia da Lauterdikon beti gustatu zaitela ez jokatzea eta hala, ez da nire modalidade hoena ematen zaitena ez, baina azkenean seguru jokatziak eta hor sartzeten bizitasunak nik uste Madalen imina indiola eta pixkat hor arriskatzen hasianen benetan bere jokua ateatzen aurrelari baten jokua hor indit min gehiena ez. Baina arrazoi ez, azkenean hasieran hor utxe egite asko inditu eta horrek nik uste markatu dula partidua nondin dorakoa. Gaurko jaialdin ikusitugu 3 zizurkildar izan ditugula finalen, bada etorkizuna zizurkilen ez da? Bai ez, zizurkildar neska pelotari dexente daude, edo behintzat maila honen dabiltza, eta poza da ez, azkenean herri txiki baten horren beste pelotari on ateatzea ez, hemen finalean egotea, pozarria da eta ea segitzu dugun olaxe. Eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik asko. Pozik da itxaso erasun, merezimendu osoz, esan bezala, txapela etxeratu du. Eta oain sari banaketakin ekingo diogu, eta azpitxapeldun irten da Alebinetan Sorarrain Alkiza klubekoa eta oraingo honetan Roteta Zarautzko klubetik txapeldun, samezela Alebin kategoria. Ondoren, Alebinetan Lauterdian errendimenduko Gipuzkoako txapelketan. Txapeldun, Lapke klubeko abarkatu txapeldun orde Lapke klubeko Agirre. Pena handia du, 3-3 okerrezpaldi manau desenpateko Bai, azken setean sakean utxe egin du. Eta, azkena gertatzen dian gauza dira, ez? Pilota, esan beti esaten den bezala borobila da. Eta,
danoi pasa zaigu, eta bueno, seguro txapel gehiago etortzen zaizkiola. Eta, kasu honetan, txapeldun, pozik da, Oiarpe klubeko Bergara. Eta hemen, esan bezala, infantien bigarren mailako azpitxapeldun, Zihotza klubeko Ibarbia. Eta bestalde hemen dugu Tolosa klubeko Txapartegi pilotaria. Azpitxapeldun, infantien lehenengo mailako lauterdiko txapelketan, Abantzu klubetik Gastiain. Lan zailak izan ditu gaurko honetan, baina esan bezala ikasteko ondo etorriko zaie, eta jarraian Finalen eote ere bada meritu nahikoa. Noski baietz. Garraz gazte hauek indartxo atozti eta esan bezala finalero iztaia bada. Eta esatean indoana lehen ikusi deu partioen azkeneko seta Lapke klubetik azpiazu izan da txapeldun. Eta bada etorkizuna, Bai, etorkizun ona, kantitatez eta kalitatez bai, gaurko finaletan ikusi da behintzat badala etorkizuna. Lan zailak izango ditugu. A ber, gu xarrak bialtza gatxoen ja bengoz, horreitik. Eta kadete mailan azpitxapeldun, Alde Zaharra klubeko Aran Errei, pilotaria. Eta txapeldun Zihotza klubeko Intzarruti pilotaria. Pozik da txapel horren bila. Bada gaur hemen, Zizurkildarra. Hoi da, eta beste bat aipatu dugu, Zizurkilen alako goiko Zizurkil goia, alako herri txiki izateko hiru pilotari finalean, eta gutxi izateaz gain, asko izateaz gain onak. Da honik eta hirurak finalen eotea bada meritu ere bai. Eta azken sariak ematen ari dira, nagusi mailan, Alolein Amendi klubetik, Oñatigarra, Madalen Etxagarai.
eta bukatzeko nagusi mailan txapeldun, Txalo Zaparra artean, Behartzana klubeko Itxaso Erasun, saria eta txapela jasoz. Pozik da, oso pozik da. Eta honekin, amaitutzat joko ditu Gipuzkoako emakumezkoen eskuzko finalak. Aprobetxatu nahiko nuke, eskerrak emateko goien herri, Izarko enpresari ere bai, partidu hauek retransmitatu al posible induelako bai 28 kanalen, Hamaika telebistan eta baita Gipuzkoako Pilota Federazioko kanalen, eskerrak eman baita ere Donostia Pilota proiektuai, azkenen entrenamentuak eskaini, frontoia eskaini eta guztia aurrea ateatzea posible itxatikan. Eskerrak eman Gipuzkoako Federazioa eta bertako langile guztiri, zuei ere bai. Eta bikaina junda jaialdia eta eskerrik asko eta ondo izan. Eskerrik asko.